Kaixo, Simon. Arratsaldeon, Simon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Rikasto. Bueno, Simon, zuk ere hainbat talde eta hainbat proiekturen kartelak eta irudiak egin izan dituzu. Zu nola hasi zinen mundu honetan lanean? Pixkat marraztu betian ikindet, eta hasi nintzen kartelekin, lagun batzuk talde bat zekaten, Meltdown, eta ikusi zuten marrazkin bat, eta esan ziaten, ingo iguzu kartelen bat kontzertu bateako edo, eta hasi nintzen pixkat, behaien kontzertutako kartelak iten eta pixkanaka hasi nintzen enkarguak jasotzen taula, eta ja pixkat profesionalizatzen pixkanaka. Eta nola jaso zenuen Durangoko azokaren kartela egiteko proposamena? Gerediagatik idatzi ziaten, nire lana ikusi zutela, ETV kulturako programa batian justo fantasia hitza esaten nula, eta fantasia da zen aurtengo leloa, eta ikusita pixkat nire lanak eta pentsatu zutela igual enkajatzen zula, eta ditu ziaten, eta oso pozik, egia esan. Eta oraintxe ari gara ikusten zuk egindako lana, aurtengo kartela benetan ederra da, zoragarria, fantasia hutsa, esan dugun bezala. Ikusten duguna, kartelan ikusten dena, hori hasieratik zenukan buruan? Ez, hasieran pare bat bozetola initun, eta, ideia ere enekan oso argi, eta, Sorland agentziakin indet lan, eta hori, behaiei bialinizkien, eta esan ziaten pixkat, igual gehiago mundu bat bezala nahi zutela nik sortzea, eta ere, igual, hasieran monstro gehiagi sartu nituen, eta esan ziaten pixkat, humanizatzeko edo, eta, azkenean bozetoa jainun, honen antzekoa, marrazkian, eta hori gustatu zitzaien, hasi que, Eta zerk inspiratu zintuen, hau sortzeko? Pixkat, azokako elementuak erabili nituen, liburuak, musika, kamera bat dago ere hortik ezakit ikustean. Bai, eskuetan ez? Eta, pixkat, elementu horiek eta pertsonai fantastikoak uztartuz, mundu bat sortzea, eta gero, azpian dago aho urdinoi, aurpegioi ateatzen zaiola ahotikan piano bat bezala, eta gero larroxatik ateatzen da nura dala aurpegia bera. Orduan da pixkat ideia, sorkuntzan edo kulturan edaten dezunetik zuk ere sortzen dezula. Elementu desberdinak, ez da, biztan dira ipatu dituzunak, eta pertsonaia desberdinak ere, bai, ez da? Bai, hori, bat irakurtzen, besteat, bertxolaria, ez dakit, kantatzen daun, eta, gero... Hauritako bat, hau beste bat. Hemen, gamerra ere, bai? Ikusi nun ere, teknologia berriak ere sartzen diala azokan, eta ere horri keinu txiki bat zan, eta gero, pixkat beti iten ditut, holako pertsonai pixkat rollo monstro edo fantastikoak. Eta nolako harremana izan duzu, elkartekoekin edo Gerediagakoekin kartela prestatzen ari zinen bitartean? Batez ere Sorland agentzia behaiekin iten dena behai bialtzen nien eta hola, eta gero behaien feedbacka ere jasotzen nun, eta jun nintzen iten, baina, iruden honintzen lanian, eta orduan, bidaltzeko pixkat prozesua zaila da. Eta orduan, bialinien ja bukatua zeon, eta hori, baina oso ondo, harremanetan egon geha, eta ondo da. Eta nola egin duzu hau? Ze teknika erabili duzu hau egiteko? Errealitate virtualian kasko batzukin, eta bi mando dazkazu. Eta, zu sartzezea, espazio batean bezala zaude, zuk dena ikustezuna, eta mandoekin airian zoaz modelatzen. Espuma bat bezala teatzea mandotikan,
hor ikuste dau. Wow. Eta, bai, osea, zu hor barruan zaude, eta, bueno, altzea oinez ibilitaena hor barrun sartu. Eta hori da zure eskua? Bai, hori, bueno, ikusten dana, hori, zuakazu pistola bezalako bat eskutan, eta horrekin zoaz modelatzen eta pintatzen ere. Buah, izugarria, Bai. Hau sekulan ikusi. Nola pasatzen da, irudi bat, bi dimentsioetatik, ze aurrena marraztu egin zenuen, ez da? Hiru dimentsiotara da, hau, benetan gorpuztuta dago, benetan existitzen da? Bai, osea da, azkenean eskultura bat bezala. Osea, espazio virtualian indako eskultura bat. Osea, zu altzea hortikan sartu, ibili, eta, bari, betaurrekoekin bat zaude, espazio hortan zaude, eta hori, eskultura bezalak dira. Nik, Simon, ikusita neukan bideoa eta egia esan erabat urrutiko gertzen zait, erabat arrotza. Eta jakin nahiko nuke guk bertsolariok beti bertsoa bukaeratik hasten dugu, ezta? Eta orduan sortzeko garaian badaukagu hor koltsoi moduko bat edo nora iritsi nahi dugu mentzat badakigu, ezta? Eta gero hasten gara. Jakin nahiko nuke hemen hau nundik hasi zenuen alegia, liburutik hasi ote zenuen, baserritarrez jantzita dagoen bertsolari hortatik, ze kolore erdigunean zein jarri, hori da jakin nahiko nukena. Ustet lehenengoa inula azpiko arpegia, arpegi urdinai, pixkat basea bezala dalako. Eta, bueno, hasieran ere inun, justo bideo hasieran ikusten da pixkat bozetoa bezala iruden. Osea, inun bat pixkadena hola azkar, ikusteko nun kolokatu elementuak oitza eta hola, eta koloreak pixkat ere probatzeko. Eta gero, bueno, hasieran pixkadena hola modelatu nun gutxi gora bera ikusteko, eta gero ja detaiekin hasi nintzen. Izaskun, zuk izan duzu aukerarik betaurreko jantzita hor barrura sartzeko? Ez dut aukerarik. Baina guretzako antolatzaile modure hau lujo bata. Osea, holan kartela sortu izena eta gainera beretzako be sorkuntza prozesua, ikasketa prozesu bat izan da, ze lehenengoz erabili daban teknika da, zer eta Durangoko azokako kartela egiteko. Eta antolatzaile modura, niretzako ohore bata, sortzaile batek Durangoko azokarako eskatu deutzagun lanean olako teknika barri bat erabili izena. Eta gero, badago behitu zelango emoitza. Eta gainera, aurreratuko dutzu eta aste honen amaieran antza edo espota, iragarkia, kaleratzen dugun iragarkia be, Simonek berak egin dagoela kostata eta lan asko emon dutzie espotak, baina aste honetan mundu fantastiko horren barruan sartuko gara guztiok iragarkiari esker.